hasierazteko litzeta, bale? Iratxe bizto, hasierazteko litzeta ezin da. Bale? Eta ekin dutzagun ginerien. Aurreko batzarreko akta onartzea. Listo? Onartuta. Bale, listo, onartuta. Bigarren puntua, ondasun higiezinen gaineko zergaren tipo barriak onartzea. Naiz ondino, maiatza hasigarri daukegun, hau dator Bizkaiko Foru Aldunditik balio katastralen berrikuspen eta ponentzia bat egin dabelako, orduan berrikusi dire prezisuek, eta berrikusketa horretan indala urte batzuk egin zana, ez da, 8 bat urte egin zanan, antzeko edan, indala 8 urte egin zan, hainbat urte inbariko da gero, da hori da, aktualizazio bat. Orduan eurek eskatuzkoa esan neurrixen, maiatzan 15-erako onartu deukitzien, ze irailien holan jatiko barrizekin herritxarrei bialdu aldiaki jakinarazpen bat, aurtengo tipoaz, hau da, 2008an ordainduko daben ibi ondasunen higiezinen gaineko zergaren kostuaz, eta 2008koaz, bai, holako paraketa bat jakiteko. Orokorrean balioak bajatu indie, bai, balio katastralak bajatu indie, eta horrek suposatzen du, zerga bilketa bajatu ingo dara, bai? Orduan tipoak proposatu dugu zanak dira apurrak ealtzau, ez berreskuratzeko galduko dan dana, baina bueno, ez horren beste be batzeko. Orduan, herritxarrek aurtengoa baino gitxea ordainduko da 2025-etik aurrera, ibia, baina bueno, udalaren galerak be apur bat neurtute, bai? Bertan daukezu ez antolakuntza da jasotako moduan, bai? Kalkulautez, tipo bakoitzak ehuneko zenbateko tipoa aplikatu beharko jakon. Orduan, hau sartu beharko litzateke, aurtengo ordenantzaren zirriborroan, hauek honek aktualizau. Eta bide batez, ordenantza hau onartu behar dan ezkero, antolakuntzan be aurreko baten landu gendun beste aukera bat zala, ibiak badaukez hainbat obari, eta orduan, obari batzuk igual 50%koak direz. Eta batzuk, inkluso, bateragarriak, energia barriztagarriak eta igual familia ugariak. Claro, bateragarriak izeneran, 50%, Eta, bueno, hori bezken duen ikusten, ez da, hola, ehuneko obaria. Orduan, bateragarriak diren kasuetan, eta aplikagarri izango da, beste ordenantza fiskaletan, erabaki egin antolakuntzan, gehienez ehuneko 70%. Bateragarriak direnean, gehienez ere obaria izango dela ehuneko 70%. Orduan, orain onartzen dugun horietan, tipo honetan hori txertatzea izango litzateke eta azkenengo testu hori. Bueno, ez dakit eso zer, daukezu esateko, orduan boskatu egin behar da, ez da iratzen? Bai? Bale, aldeko boskak? Bale. Hau, ez, bale. Hirugarren puntua, kreditu aldaketa. Bi kreditu aldaketa dagoz, bata da aditzera emotekoa. Pare bat gauza dire ingresoak, hau da diru laguntzak jaso duguzenak, dire aerotermia jarteko jaso dana, 30.656, eta gero emakumeen alduntze kolektibo eta individuala jasotako diru laguntza inkorporatza 6.627. Horrez gain, badagoz beste kreditu aldaketa batzuk, alkateskumenetik egin diranak, prisaskoak edo ziralako. Bata da, erraldoien elkarteari 2.500 euroko diru laguntza berehala emotea, hitzartutakoa, baina ez itxaitxie konsignazioa arte, erraldoien elkarteak ez dauki konsignazioa beste elkarte moduen barrixe dalako. Ordu beste elkarteak diru laguntza planean dagoz, eta orduan ez da behar konsignazio espezifikorik, baina kasu honetan elkartea barrixe dalez, behar dago aurtengoa gaitik. Eta datorren maiatzen 18an dauki Bergara da urteera bat, eta ez dute zeron dauz, elkarte zeron dauki, eta bai trasladurako, eta behar den diru bat, eta orduan hori da urte osorako emongo jakin diru laguntza. Gero Santiagoko bidean hobekuntza batzuk egin dira, horrek hobekuntzak egin barzien kanpaina hasi aurretik, tramo arriskutsu baten arrixe bota da,
eta gero soki ere ipini da, bajadan ebatu alizateko, eta istripu ekigez pare bat istripu egon ziren nahiko larri, etorzenak ambulantziak eta ibili zienak. Orduan hori biharrok egin dagoz, eta orduan alkateskumenetik harinen ordaindu alizateko. Ondare historiko artistikoaren babesatako da, eta Arretxinako proiektu turistikoa lotuta, erako, zela esaten diako, enpresa batekin behar dago, estatu esan, demo moduko bat, edo, proba moduko bat, eta hori egin izateko 3 den eginda Arretxinako hori. Hori gainera baliagarria da, gero be, arkitektuentzako eta aparejadorentzako eta bestelako biharrak etxerako orduen da. Biharro horrek, 1.900 euroko kostuki dau, eta gero legionela kontrolean, gehikuntza batzuk egon dire, neurri batzuk sorrostu behar izan direlako, eta horrek ebe komen izan berehala egitea, eta horretxek dira alkateskumenetik egin dien kredito aldaketak. 8. jasotakoak. Eta 9. da, hemen onartu behar dugu. 9. kreditu aldak lau kontzeptua agertzen dire, batetik auzobideak, baserribideak eta auzobideak aurre ikusten gendun gehitu behar zan konsignazio bat izango zala. Hasiera bat, azken urteetan, 60.000 euro bueltan, ez dakit hasiera bat ez onartu gendun, baina aurreko batean eskaera azterketa egin gendun eta aurrekontu zehatzagoak, enpresei aurrekontu zehatzak eta eskatute, kalkulo bat ataren duen, 2.000 euro gehiago jarri behar dugule, eta 1.000 euro gehiago baserribideen konponketarako. Gero dago ondola 2 euro, Bale Arte Fundazioari diru laguntza aurreikusi izan partida bat, likidazioan danean eta ajustetxo hori, ondola 2 eurokoa. Gero bigarren solairuan, administrari teknikoantzako bulego sarratutsuago bat behar dau, beran beharra rapor bat kontzentratu hau egiteko 6.200 euroko kosteutiko dabe kristalera batzuk eta ipinteko. Eta gero udaletxe sarrean, pleno aretoan, pantaila eta wifi konexioa eta pantaila bat eta proiektori bat ipinteko eskaera hau dator, une honetan guraso elkarteak konpartio ditzen dau semeina abez batzak udaletxe sarreko pleno aretoa. Horrek modu autonoman, espazio handi bat behar eben batzeko eta modu autonoman erabiltzeko pleno areto sarra egitzemon eta ibili beharrean eskatzen baimena eta bar. Eta euren bileretarako gero gehi baloratzen gendu, semeina abez batzak berak eskertuko dabela pantaila eta partiturak eta seguramente, eta erabilak egon dela beste alkarte batzuentzako. Eta horretxek gana, 9.900 euroko kreditu gehikuntza bat izango litzateke remanentetik edo soberakinetik. Hau boskatu ikar dugu, hau da onartzekoa, bai? Ez dakit zozeresan edo, aldeko boskak. Hau batez, 9. kreditu aldaketa, hau badak soine zelan da, publikoen behar dela, eta hilabete garren indarrean sartzen. Eta... residenzial latinaren zestapen azkalanen behin betiko napen, hau da Grupo Eibarreko hori. Igual iratzek esplikauko zu hobeto, hor aldaketa batzuk egon ziren, reajuste batzuk eta zestapen azterlana aurkeztekotara egon ziren. Bai, horrak izue zelan dauzte 8 bloke eraikitzeko eta hasteko orduan, euren zalantza eduki ez da, lehenoko pisuetan danetan egitea habitazio biko pisuak edo hirukoa. Eta horret emataren arabera izan behar zen. Orduan, egotea proiektatzen zelan datozen gauzak, eta, zenbaten di gauza teknikoak, baina ajuste batzuk egon dire, bloke batetik pasau beharra egitabilidadearen beharretasuna beste bloke batik, eta horrek, moteko legalidadea aldetik euskarriek egin behar da zehaztapen azterlan bat. Hori bat izan horrela plan berezi batetik, eta plan berezi hori akorre zehazteko, badau beste figura bat,
eta da zehaztapen azterlana. Hasierako onarpena da alkatearen eskumenekoa, hori onartu zen, jende aurrean egon zen, ez da egon alegaziorik, baina bigarren onarpena da hauxe, ona ekartzen dana, eta egin behar da plenos. Eta horrek albideratzen dago bai, deparzelazio proiektua ja registroan idatzite dagoena, non esaten da, bloke bakoitzak zenbat metro deko eraikigarri, hori behar aldatu behar da, horren ondorioz, eta horreri behinuneko hasierako onarpena alkate dekretoz, eta ez dut baliozkoa izaten zehaztapen azterlana onartu arte. Zehaztapen azterlana behin onartzen danean, gaur onartzen da, segituan izango zen alkate dekretoz deparzelazioa aldatzen. Atzoko kasualidades de ikusten grupo ibarrekoak, zuten hirugarren blokean bai zen aurrera, etorriak izena erosteko pertsona, eta horren asmoa da, hiru batera egitea. Nego ziren bi, hori dira hiru. Horre gozatxo bat, azterlana errea sasa dugu, euskera dago, edo ustuz errea sasa dugula, azterlana luzea, ez dakit euskera dagoen, aldeka. Ez dakit bat dago euskera, baina gure pribatu diren momentutik, ez deki obligazioik, ez da enpresa batu da kontratatzen dagoen aritza, baina gehiago momentu izan dago. Askotan ekartzen ditu, ez izan ezkero bai ekartzen ditu ez euskera bai gauzak, baina prinsipio zeurek da beste dozein pertsona moduen udalaren gana urratzen danean, ez dekola, bereak aurreratzen da oso hizkuntzatan izango da beren harremana. Egi da, euren berberaz guana, oso duaren, nik egizateko akordioak eta gauzak gehienetan askotan bakarrik euskera zelatzen dutiet, eta ez da berez egin erdona, baina, ez da ez lan problemarik erosuzko gara. Gaurdune boskatzea ez da, ez galderarik ez badago. Zehaztapen azterlanaren onartzena. Hau bat ez. Bosgarren puntua, dakizuen ezaibeko bentan espazioekin da arazoak daukiez, eta berrazterketa bat egin da, eta espazioak berrantolatu egingo dira. Espazio horrek berrantolatu bereziki bi behar izanei erantzuten dutze, batetik aurreskolako barrakoiek kendu eta ez dago zerabilgarri, hainbat urte daroi eta ez dago zerabilgarri, eta bestetik LH-ek duk izan espazio preminak handitu. Orduan, berrantolaketa bat egingo da, eta berrantolaketa horren ondorioz. Azken ondorio izango da, barrakoiek kendu eta eraikin txiki osoa otzaindegirako itxi. Orduan, eraikin hori momentu honetan hezkuntza sailaren menpe dagoenez edo eran eskumenekoa danez, eskatu dariako erabilpen lagapena. Eta orduan hori plenotik egin behar dugu. Orduan, erabilpen lagapena eskatzearen aldeko boskak, hau bat ez. Eta, seigarren puntua, Marili digun kontzepte berbian, berak eraman dugu, gaia? Bi 2024-2026 bitarteko diru laguntzen plan estrategikoek onartu zen, aurkeztu genduen erretartasunean, azkenengo bileran, noin dela bi aste. Redaktau da barria osorik, eta horregon da aldaketa bat pentsatzen genduneko osala 4 urterako eta azkenen 3 urterako da bakarrik, eta hori da bigarren eskaso dugune, gure e-mailetan loreak behar dute, eta ez dakit hor lehenko diru laguntzak onartu die, jarritzen da nominalak izeten, findu da diru laguntza horren tanen justifikazioa edo egon direlako, erren salditzen da, iretzekin duena, salditzen da. Erreparo bat egon zen, errekartasuneko batzordien orkestu eban, eta gero hori asko landu da, kosta egin da, aurretik emondako diru laguntza batzuen justifikazioiek eta lortzie, bideratu da, eta, espero da, datorren urterako gauzak argi eukitzie jentiek, talde guztiek, eta lehen esan dabe moduen horregon da talde bat barria,
erraldoien taldie, horrei jako aurretik, zeroan egon direlako elkarte moduen, sortu barria dalako elkarte hori, eta beste batzuk baja, ez dakit, garaian, gero zelan den, beste batzuk ez da beskatuz, ez da elkartik, ez da beskatu, hauten, etxebentura izepez, askoen horremenapez, horrek momentuz, kongelaute eta garaian suposatzen da, desagertu den dara. Beraz, momentuz ez deko asignaziorik. Barriro martxan jarriko balitz, eskatu niko lenkie eta ikusiko litzateke. Ez dakit besterik hor deko zuen zer komentetako. Ez, ondo beti egit ez, horrek beti edu gaitxu, aurreko legalizio mandaketa batzuk eta on ziren, eta beti sortzen dire justifikazio nire garazuk ez da gertza. Gure hotxe, antzerkize horrek berparetan gabiz eta gabiz fakturak izerrak eskatu ze bidean eta talde bat elegotiko hori gartzen dago ez ordu porque hori aurrera juti eta argi gelditzie, makina xadotzen zen horrekoen izo zertxu justifikazioan arabera, normala da, taldean dinamika gero, doi ez eitzen eta sustatu bidea hori eta legeria betein bidea eta ia onduen zelan doien eta eta hori, 3 urterako ja lotute iztie bintzet oinarri garrantzitsuenak importanti izan. Eta kosta da horri bilidea imata lorea eta danak beste herri batzuetako egaztertzen. Eta uste hori lortu dela txukune izeti bintzet. Ez badago, boskatzea 2026 bitarteko diru laguntzen plan estrategikoa onartzea. Onartuta gelditzen da. Hartutako erabakien barri, horrek dire zerrenda dekretuen eta beste lagun zerrenda, zarantzarik edo, zer ez. Eta ja, zinegotzen galderak. Pare bateko guk, bai. Horreko legalizien aprobat, ikusitxe, herriko gune ezberdinetan eta hori anabazi ginen. Azpikorrotara juten, guzti genduna pasaguela zerrei. Gero konturetu ginen registrado aldetik aldaketa batzuk bizena eta horrepe beran denbori egun dago. Eta hauzuekin egin bilerak, udaletxean. Eta horretatik bat izen zen, proposamena izen zen mural bat eitxean. Ari aurreko legalizien baietzen Japon. Eta, ongi horrek aurrera jarraitzen dago. Eta behin ikusten duguna da, paimaixian, EAJPNU ez dara kontutan euki. Guk aurreko legalizien adibidez, alde zaharreko idealiak eta egon zen EH Bildu gertan egon zen, eta gero kantxeritzen ingurun lelegokun bai, gero egon zen berreparo bat, herritar batek egin ebana eta ezin izen zen, edo, pertsona hori EH Bilduko esan egon. Eta, kontutan eduki dugu, edo lako kontuetan, beste alderak ise, edo ondaren lako gauzetan ez. Horren ikusi gure ez gauzera hor, eta, laboratan azuri zeratxik izan kontutan eduki. Neuk erantzungo dut, zeneu ebilinaz gaizen arlo horretan, baina herritartasunien mural lehiaketa edo mural ideia horren proiektue aurkeztu da hainbat hilabetetan. Lehenguen ekarri gendunien eta bakarrik ordezkari bat egon zan zuen partetik jasan itxitxe eta aurkeztute, baina aurreko herritartasun batzordietan behar eta kontsulta hori baduzu ez, egon da, lehenengo borradora edo zirriborroa, bigarrena, hirugarrena esango neuke, egon da izoztute, kongelaute hor, arazo potolo bat egon dalako herritar auzotar bategaz, hori beragaz luze berbainde bideratu zen, emon da, pauso danen barri batzorde horretan, herritartasun batzordien. Egin da berba, epaimaizei buruz, arazo horri buruz, gaixei buruz, danei buruz egin da berba hemen. Eta momentu baten be, EAJak ez da ipini, ez pega txikizena, ez eskaera txikizeneik, ez ezer. Eta horren partetik ez da oinor kanpoen izteko bape be asmorik, ez da gitxago ipe. Ez da git, inote aratuz dirtan be, adostu zandana eta epaimaikide eta gauza guztizek. Ez da egon inungo asmorik. Eta pauso danak herritartasun batzordien hemen aurkeztu die. Orduan inok ez dago zer esan. Baina, aratuzti eta kometeten dozu, horbe jaso genuen proposamena parte hartzeko. Eta argi gainera, indeiez eta idatziz jaso genuen parte hartzeko. Eta parte
hartu, planen parte hartu. Bai. Orduan, ez da lagun zuen partetik parte hartzeko guk dinamika dukogu, gure errefesnire dukogu, danabe, igual momentu neskaku gogoratzen, ez dugu momentu igual, pasagutxe jaku, urrengo batzorretan errepasetan gabiz, eta ikusten dugu, eta zabalta bakarrik gure hausnarpen bat, hemen egun elkarri besterik hori. Baina, esan nahi dut dena da, hori barriro, batzorde pilo baten urten dabela gai horret. Eta jasota dau, eta begon da aukerie zuen partetik edozein momentuten esateko. Zegeiz esango dut, epaimaikidie topetako ez da erraza izen. Ez da erraza izen, bat ez be tekniko aldetik edo arte aditu alde horretatik edo. Zake, besterik ezin dut esan, orkestu dara hemen. Gainera zuzen be, helburua zen, ordezkaritza politiko alik eta txiki neixetie, ez da erabaki politiko bat, herritxarri gogoiaki berba, hausotarri politiko da debe boska potente bat, eta horrena izan neurriak, udalak egon behar dau, udal moduen, udal ordezkari moduen. Zuzara presidente moduen eta gero neon nago, baina erundo dalako prozesu hori. Baina besteak ez dira politiko. Baina neurrian, hori, ikuspegi politikotik eta ez da izen inorke esan, batzuen edo beste guztuko dena, saiatu gara horregatik igual. Eta eskatu da batzorde horretan, hainbat aldiz, danon modu pertsonalien bakotxak eukilik esan, sare, kontaktu eta harremanetan da zabaltzeko, zerak gai bat oso gatza jentea nahi egatzi. Bakarrik ingleseko horrezitan funtzioneten dabe, eta ez da inerreza orduen. EPIEP oso estu edie, udan enbidalako derrigor, eta horregon dizelako beste arazo batzu, baina horren barri, banan, izenik eta hemen ez da ipatuko, baina herritartasun batzordien, banan, komentau, azaldu eta eztabaidatu da behar izan dari. Ez nahi izotzut esaten hori dugu, talde erabaki modun hartzeko gehu eta reflexioen gehu eta geuk, urteten da batzutan gauza batzuk eta ez da batzutan beste gauza batzuk eta ontsi apur bat, ikusi dugu eta besterik gabe erantzun uste bat iratxalkatik emon da bela, eta horrez batzen da, ez da lan egiten kutsu hori apur bat zartu aldarik eta egitxean, eta horretzen dozu gobernu egon da, zuek horrezkaritzi hori erazik maz, ez da beste. Eta erantzunek alzenaz, zuk esaten dozunaz. Argi genukon, guzkaren aditua, gu funtzionako dugule, gustaten jakon, eta ikusten genuen, izala, ikuspegi teknikoa, eta gero erritxarra, eta batez be, hartako osoku, ez uki bibera... Baina hori kondinek ez da behizendatu zein zengo da sortzia osoki dietatik, baina, maietzan amaiererako aukeratu dira pertsona bat. Eta bigarren osatxu bat. Kiroltegi izan guztiapena ustaian bukaeran bukatzen da. Eta, ez da pasa batzordetik ezeak, bizita senyorak ateko. Suposatzen dut ez da olastik eta horiana, langile perso kuestio da proposamen bat, proposamen ikusitxe, ze puntutan gau ezen igual ez da erretza erantzun bat emotie, eta gu pentsetugu, denpori egon da, tanok egin horreko legaldetik eta tanok egin no zan, nos bukatzen zan bizita zen, eta porrat denpori egon da, berretako, preparetako, eta sasoi zatetako, zateratzen dana, nirat esan, jau esan bebai apur bat puntu batzuk horrean diekin aurreko pleguetan, guri egin direktor jakuz, horrek beste urte baino gisa da behiz, bost urte baino gisa horrek plegu, eta guzen zalantza batzuk, ezinak argitzen, esena pleguetan argi batzeko eta hori lantzeko uste dut denpori, ondalak gara izateateko pleguek eta ia, bizitazioan atateko eta ia, erabakitzeko uste dugu ez da. Ez dakit berezidan erantzute, ez dakit berezidan erantzute. Erantzun ingotzut. Baina denpora nahikoa egon da, ez. Gu hemen sartu ginen da urte bete, ez da ezertxo ere egon eginda, ez aurreratuta pleguen inguruan. Bigarrenik, bai aurreratu dugu, plegu sistema aldatu ingo dela. Emakida ezetetik, zerbitzu kontratazin izatera pasauko dela. Horrek suposatzen dago, plenoak oso soriko ikibera, berraztertu eta aldatu behar direla. Udal batean, eta hau jaso dut lanean nabi, horretan denbora luzien, bilera asko, plegu asko ditut mai gainean irakurritxe, eta gauza asko dago aztertzeko. Azterketa ekonomikoa behar da, azterketa ekonomikoa udaletzetik kanpo behar da enpresa batek.
hiru enpresetara jo dugu, eta hiru enpresa topera dago, maiatzetik aurrera arte ezin dotzela heldu gaiari. Zeudin oso moduan, langilek eskakizun batzu daukiz. Momentu honetan langilea gainera greban eta borrokan dagoz. Horrek zer suposatzen da, komeni dela ez lizitatzea, ze horrek kalte egin aldotze bai langilei eta bai enpresari, sukondo dakizun moduen. Zebe, eurek egin behar da eskalkulo ekonomikoak egungo sektoreko konbenioaren arabera. Konbenio hori aldatzen den momentuan hor enpresak edo langilek, batez enpresak dukileik esan galerak, zelan egiten dutze frente, langileen lan baldintzak prekarioagoak bihurtuz. Langileekin batu gara, galdu dut zepartalizatu garen, eta zehaztu dugu. Aholkulari juridiko berezi bat dugu kontratatuta, plego honek ondo aztertzeko. Gero, zerbitzu kontratazioa. Baina hemen erabakitzeko dago, zelan funtzionatzen dabe energia sistema berriztagarriak instalatu dugu zanak? Txarto funtzionetan dabiz. Hori argitzea ezinbestekoa da. Ezinbestekoa da, instalatu diren termikoak, plaka termikoen erabilera optimizatzea. Optimizatu benetan numeroak ondo aztertzeko. Orduan, gomendio teknikoa hasieratik izan da itxarotea apur bat, eta alzala, teknikalik gomendatzen duzkuen urtebete itxaitxie numeroak, hau da, energia berriztagarrien sistema horrek ekarri lezakeen aurrezpenaren kuantifikazio objektiboa edukitzeko eta horren arabera egin izateko. Betxu esan gauza behitxu behar diren, erabaki behar dabe bai, garbitasuna esate baterako zerbitzuen barruan nahi dugun edo kanpo, zer nolako mantenimenduen nahi dugun. Kiroldean inguruan keja asko dekoguz. Keja hori guztiei erantzuten dutzen zerbitzu txukun bat nahi badugu, nik uste dut udal honek behar dauen denbora hartu behar dauela plegu horrek ondo lantzeko. Eta hemen ez dago prisarik. Une honetan negoziatu ingo dugu 6 hilabeteko luzapen bat, abendura arte. Eta helburua da urtarrilaren batean, enpresa bat barria edo orain dagoana, bai? Lizitatzen da bera, ez behitzen da bera, hastea. Eta hori da. Ez da ezer eruen, momentuz zirriborrotxo bat baino ez daukagulako. Zirriborrotxo bat eta gauza asko erabaki behar dugu zelako. Eta esan duten moduan, azterketa ekonomikoa ingo daben enpresak, hile honen amaiera arte ezin dutzelako heldu azterketa ekonomikoari. Eta hori lizitazio baten ezinbestekoa da. Kontuan egin behar duzu, Entesporta enpresa, ontsi momentuan dagoen enpresa, 10 urte baino gehiago egon dela kiroldegiaren kudeaketan. Orduan, daukauz enplegua aurrekoak ez da bezetarako balio oso. Zarbitute dagoz, oso simpleak direz, eta momentu honetan kiroldegi baten lizitazioko pleguek 50 orrialdetik gorakoak dira eta txikikeri asko dugu ez aztertzeko. Orduan, ondo dakizunez, horregatik esatzu merezitzen berantzuteze. Oso ondo ezagutzen duzu, beste batek esara dauzkakintasunetik, baina zuk badakizu olako plegu batek zelako bierra eskatzen dabe. Eta gure kasu manera sartu garri gara. Orduan, guretzako ere gana izan da barria. Ez dugu, eta honek oso ondo dakiz eta giremai gainean kiroldegi izeneko karpeta egunero dago lehenengo lerroan, ekin, bagabiz, lanean gabiz. Lan astuna eta gogora da. Nire helburua lehenengo zirriborrotxoa ekainerako hasi garen apur bat erritxartasunean lantzen. Baina egia da, seguruenik gai honek eskatuko dau aparteko batzorde edo lantalde bat sortzea. Ze erritxartasun bakar batean ez dugu sartzeko. Iratxe, noski datia da, zelan eruten da behin eta horreko izabela horizo. Erreko izabela horizo, zer langileen talde bibe ezin jakuen erantzun. Proposatze bana, eta hemen egon da sindikatuko bebai, eta bueno, behar egin esan, ez da horreko lehenko lan du, hasi ezkero, 2023ko ekainean, suposatzen da, urtebete egongo dela prestatzeko, hasi ezkero, urtebete, aurretik, pentsatugu guk, bale? Ez dozu konpartidu bebai, gauza guzti hauek, ez dozu konpartidu, eta bai guzteko jakune batzorreek eraginkorrak izateko, ez da gitarritxartasunetik, zute batzorretik,
Baina, bueno, apur bat, work in progress hori bai, apur bat komentatzea, sin más, bai. Bai, work in progress bai, baina keupe ideiak argi uki behar dugu. Osa, gobernu tipe, keupe, behar izan dugu denbora, benetan, gauza batek edo beste batek, eta ekonomikoki bide bat edo besteak ze diferentzia daukan. Orduan, nik uste dut lehen esan dut moduen, gauzak patxadaz egiten merezi da dela. Orduan, ez da, pristarik, lusapena bernegoziatza 9 hilabete arte legeak baimentzen da lusapena berriro negoziatzea, horretan ari gara, gure helburu da bendoren 31 arte lusapena negoziatu, eta udazkenean, irailetik aurrera, edo urrian pleguen asuntu eta martxan jarritzea. Eta lusapenerako Intesporrea zerbait eskatuko dago, zerbait hitz egin da horren buruz? Eskatu jaki eurek proposamen bat aurkeztie lusapenerako. Nik aurrera tundotzet, baldintzarik ez dut zegure epiniko, geuk eskatzen badugu lusapena, eurek esartzeko baldintzak hori zalantza barik. Gainera, zuk badakizu, azken egotikan, galerak eta desajusteak, realitatea eukiramena eta kontratu honetik gabela, gero ez dela bat etorren orduan hori reajustatzea eta 6 hilabeteko lusapena egitea. Bueno, apura baizan nagusunak eta horreko legealdi zean urrengo zerbitzutera bakarrik ere bizala orduan, kostuek, baina garestatzaileak zelan funtzionatzen daben, zelan da bizen eta guzti hori beti udalak asumiduko edo, beste zerbitzutera hori. Garriko reflexioi bai izan zen uste dago batez, eskanabitzako, bai, eta bizala zerbitzutera nola gaitu reflexioan aldarra bisetatik gola, horreko legealditzik, erabakitxe. Zerbitzun zen retie, eta aizek eta plaketik nintzen ziren, eta guzti hori, zekara, beti daudelo dudi orkesten dut zuen kostuena zalantzan eukidoguz gure zerak ez, aurkezten da benak realak ziren zerak urzian ez, kostu aldetik, kostuena aziratik uzalak asumitzia, eta zerbitzueko lizitazionetat ustut hori reflexinei horreko legaldi zen, neko argi genitzu zala. Horren persepzini edo tendentzen idazkari zerbait horri buruz nean ezen, nik uste dut hori reflexinei uste dut argi genitzu zala, ez hori bai, esatzen dena da, jan martxan plakak jarri ziren eta ikuspegi teknikotik, bai guri aholkularitzen, energia berriztagarrien inguruko aholkularitzen dutuzkun enpresak, bai gure udaleko teknikariek ikuste ben errealagoa izango litzakela apur bat luzatu kontratua eta urtebeteko epean horrek. Baina horreri gehitzen jako, horrek energia berriztagarriak sistemak ezarri dienak euren funtzionamendu optimoan ez daukagu zela. Eta horretan ari gara. Osa da, zerbitzua, baina hemen txikitasun asko dago horretik esatu da, kirol zerbitzua batetik, baina gero bestetik daukagu mantenimiento generala. Hau da, nahiz guk kostuak ordaindu, guk behar dugu enpresa bat, eurek moduan giroa, han dagozan instalazio potente eta horren mantenimendu egiteko orduan, 3 bloke dagoz, esan daigu, daukagu garbitxasune, kirol zerbitzuak eta mantenimentua. Orduan, ez da lizitazio bakarra, ez zain gauza erretza. Orduan, apur bat, hortik joan da asuntua. Apur bat, bukaera gutxi bari diotezen, pleguek eta jasota hauxe da, gaztak eta apur bat hortan parte hartzi eta talde bat inberba da espresorterako guprest, eta bai, jasotzen dugun moduan hauxe da, ondo, baina hau hain garrantzizko da gurala adibidez baino, eta uste dut hemen parte hartzi work in progress hortan edo bukaerara heldu horretik eukitzeko aukera baloretako ikusteko zeraitzik gero plego horrek izan eta parte hartzi bazkartuko. Zalantza barik, hori argi, pasatzen da lehen esan zuten da, geure numero batzuk eta ideia batzuk apur bat, geure proposamen bat apur bat ikusteko eta justifikatzeko, argumentatzeko. Honek, benetan dira zure, kiroldegiaren asuntuek ordu asko eta asko pasatu ditu. Plegu ganera asko dagoz eta oso ezberdinek. Hori betiko da. Oso ezberdinek eta bakoitzetik gauza batzuk egite esatzen da beste da. Beste, eta zuk aitatu duzu moduen, behar ginen egoera beste tirabiratxo bat da. Eta, ez da erretza bez, euren eskakizunei zelan erantzun plegutatik.
ez? Hori da, danon borondatea, nik uste alderdikin borondatea, zala, euren eskakizun horrek pleguetan jasoak izatie, baina, legeak ez tozku hori ere erabat baimentzen. Orduan, legeak baimentzen tozkun enien, baina horrek eskatzen da, lege zirrikituak eta baimen horrek danak bilatzen, ez? Bai, goruka langileekin, eta esporaz gauga, eta akius erantzun duten langile eta zanatzen eskaukikoa da. Esan, zerbait lotzea, beste gauza batzuk zuen konbenizue ez dagoenik zehaztute basaia da, erantzutea, gero beste enpresa departzen bat, eta beste hori, osea... Ez dago derrigortuta, enpresa bat ez dago, ezelan derrigortuta, guk pleguan jasoten dugu zan, hobekuntza, konbeniotik gorakoak egiten. Orduan, horrez, badaukagu mundik heldu gauza batzuetan, edo eurek egiten da esan demanda batzuk, hau zeurei esplikautzuegu, eta esplikautzuegu beste bira baten gara. Baina, esan dut zueten moduen, abokatu batzuekin ari gara, apur bat hori findu nahian, apur bat honek gauzetan aditu edo direnekin. Baina batzartu gara, enpresa bakarragaz, enpresa ezberdinik azbe, eukidoguz bilerak, enpresa ezberdinen behi ikuspegia, euren esperientziak eta apur bat horatzeko. Mikel dago, ez dut zegula horneri laga. Eta gero beste kontu bat dago bai, eta hori fintzen ibili gara, horiak eta ontxe hasi dire fintzen da, eskola kirolatik egin demanda, bai, kirol teknikari, aholkularitza bat, eta orduan, helburua apur bat zein zen, eta horra goiez, lizitazio prozesu honetan, udal mailako eta udalerri mailako kirol ikuspegi bat emongo dauen zerbitzu hori begotea, ez soilik. Kiroldegiaren kudeaketa espada udalerri moduen kirol plangintza bat edo balio batzuk udalerri mailakoak eta horreri zerbitzua monotzena elkarte ezberdinei, eskola kirolai bai, baina herriko kirol elkartiei, aholkularitza juridikoa, diru laguntzak bideratu eta orduan hori izango litzateke zerbitzu berri bat, oinarte moten ez dena eta hori definitzen behi gara, orduan. Eta exitazioen sartu hori eta enpresak tekniko hori aportatzea. Hori da. Osa, zerbitzu hori emoteko, monitoritza zerbitzu edo soportu zerbitzu moten moduen, kirol teknikariaren aholkularitza zerbitzu hori. Hori ere da beste goza, lantzen ibili garena eta ontsen momentuan eskola kirolagaz hausnarketa prozesu batean dago enpresa bat, hausnarketa prozesu horrek ere pista batzuk emon aldozu eskola kiroletik zenora bide, ikusten udal mailan be, nire jakin da betu, udal mailan be, kirol plangintza bat edukitzie osaberazgarri izan daitekeela, hau da, udalak ze ikuspegi duken kirol eta osasune arloan, eta hori josiko daben pertsona bat, edo langile bat, josiko dabena, kokatuta ongo dena kiroldegian, baina ikuspegi izan dabena udalerrikoa. Eta horretan behi bide gara, orduan, geldik ez gara. Urte betez jaku alperrik pasau. Ikuskatzen dagoena gara egote prozesu horretan, dalako deoten dimentzin nire eta kirola osasuen dalako. Zuek ere bakitzen bat atzauza. Era bat adoz eta bai. Listo, iratzen? Ez besterik ez? Ez nik ez dugu betrik. Hala espada, gero ostitu nahi Vale, listo. Ez dakigu, ez durreko batzordi, gobernua gobernua. Kainean. Bai, egin behar da bat herrikorrez kontu horoko garaunatzeko. Eta hori izaten da beti, baina egin dugu behar dugu bat horrela uderantza, Agur. Agur.